2015ean hasi ginen trixerten egitasmoarekin berrian, ba aurretik urte luzetan zehar ibilitako merchandising bide horri segida emateko asmoz, baino jauzi bat emateko helburuarekin. Hainbat lagunekin hitz egin genuen eta bueno, jauzi hori iruditu zitzaigun etorri zitekeela nolabait berriak egiten duen horretatik abiatuta, hau da, informaziotik, albisteetatik. Eta hola, jarri ginen hainbat sortzailerekin harremanetan, ba, astero garrantzitsuenak ziren albisteak ilustratu eta elastikoetara eramateko asmoarekin. Eta hala, ba, bueno, 17 sortzailerekin egin dugu lan, 60 diseinu sortu dira, 4500 kamiseta saldu, eta bueno, garrantzitsuena dena, ba, orain dela 5 urte abiatu genuen esperimentazio bide horrekin, berrian bertan nolabait zabaldu dugula ate bat, albisteak paperean eta sarean ere ilustrazioen bidez, hain zuzen ilustratzeko, ez da? Orduan, bueno, iruditzen zaigu guk ere bagen eukala eginkizun bat, bueno, azkenean Euskal Herrian sorkuntza grafikoan ari diren hoiekin ere, hoien ezagupenerako ere izan gintezkela leio bat, eta bueno, elkarrekin jarduteak erakutsi digu baietz, ez? Bide interesgarria zela, ez 5 urteren ondoren ikusi dezakegun uzta hau eukitzeko bakarrik, bide berri batzuk zabaltzeko ere bai, ezta? Eta hoxe. Bueno, pues orain duela urte andana bat Imanol Perotxerekin hitz egiten solasean sortatu zitzaigun, pentsatu genuen horrelako proiektu bat interesgarri izaten altzela, hau da, berriak ateratzen dituen berriak t-shirtetan jartzea, hori iruditu zitzaigun gauza polita izaten altzela, eta marrazki horiek azalaratzea eta kamisetetan erakustea. Eta bueno, pues, nik uste dut berriakoek ideia pozik hartu zutela, eta geroztik nik ja desagertu nintzen, hortikan aldendu nintzen pixka bat, eta Imanolek jarraitu zuen gaiarekin, eta hainbat diseinatzaile ezberdinekin aritu dira proiektua aurrera eramaten oso modu politean, oso modu eraginkorrean, eta iduritzen zait oso euskarri polita dela betare kamiseta berrien marrazkiak kaleratzeko. Niretzat trixertak egitea izan zen gauza superberri bat. Azkenean normalean liburuak egiten ditut eta beste formatura pasatzea eta pentsatzea deigarria izan behar duela eta gainera berri bat ilotutako ideia bat ateratzea erronka handia izan zen, baina egia esan orain irudiak ikusten ditut eta ez ditut normalean horrelako irudiak egiten, hasi que pozik nago. Gure esperientzia arraspeitatzen zen, guk ez dinuen espero olako onbidapen bat, gainera olako egunkari zaun batetik, eta gainera euskeraz, eta ez dakit zen kriston erronka polite. Erran behar da ere, gero llegatu zenean egun ere, baginuen pixka eta urduidasunen, olatrako ziren gauzek ez, berri bat jaso astelenean, eta asteazkenereko izatea hine, diseinu bat, epe motzetan eta hola, baina arraskonten, eta izan zen kriston esperientzia polite. Eta bueno, hemen dagoen kamiseta, gainera lotue maiatzan batekin, langiren borroka, lotu ginen ere pixka feminismokin, eta bueno, erran behar da ere, justo dela nire bertze erdiaren eskua, referentzizatzen gure Marian Ukabila, eta hoxe. Bueno, ba, hau izan zen nire lehen diseinua. Garai hartan lezo bizi nintzen, orain dela 5 urte edo 4 urte, eta egon zen kriston denboralea, bueno, bat baino gehiago. Izan genuen urte bat oso euritsua Gipuzkoan. Eta Edu Lartzagurenek idatzi zuen Twitterren esaldi hau. Euria aste honetan bitan besterik ez. Lehena 3 egunetan, bigarrena 4 egunez. Eta Twitterren irakurri nuen eta esan nuen, hauxe da marraztu behar dena, hau da aktualitatea.
Ainarak deitu ninduenean, ja, bueno, jakinean nengoen, ja, t-shirten proiektua zein zen. Ezagutzen nuen hori aurreko urtetako ediziotatik. Eta baietan esan nuen, pentsatu gabe, claro, hau loteria bat izan ziteken. Ez dakizu azkenean ze berri tokatuko zaizun, ze, claro, gaiak berriatik datoz, proposatuta. Eta orduan, ba pixka zen hori, hurik pixnean bat zegoen begiratu gabe salto egin, ez? Eta kasu honetan tokatu zitzaidan hau. Eta tristea bada ere, nik uste dute gai latzek adierazpen grafikorako edo irudirako indar handia okatela. Eta okerrena da, hori, olako kamiseta bat duela bi urte de kaleratua, ba, gaur ere ez duela inolako gaurkotasunik galdu. Ez? Ba, hori, gauza batzuk ez direlako sobera aldatzen. Eta kasu honetan, ba, esan bezala, hori, ba, refusiatuen afera eta egun haietan betetzen zen Gernikaren bombardaketaren 80. urteurrena lotuta, ba, bueno, nahiko erraza izan zen eta nahiko irudi potentea ikusi nuen, ba, Gernika margolan ospetsuan. Ez? Eta, bueno, pixkat moldatu, hori, motxila batzuk eta lako ze batzuk bizkarrera bota eta bueno, pues duela 80 urteko drama eta miseria hura, ba bueno, gaur ere egun errepikatzen zaigula, ba, begirada pixka eta altzatzarekin, ez?